Andoaingo udalak euskara normalizatzeko bidean urrats asko edo eman ditu, ekimen ezberdinak antolatu izan ditu, eta oraingo honetan gatoz ekimen berritzaile batekin, akaso euskara ohikoa entzutea ez den eremu batera, modaren mundura, eta horretarako herriko diseinatzaile ezberdinekin, herriko merkatariekin eta kontatu dugu aste oso batean moda eta euskara batuko dituen egitasmo honetan. Modan da euskara izena du eta animatzen ditugu herritar guztiak aste osoko egitaragoan parte hartu dezaten. Modan da euskara egitasmo honetan urriaren 2tik 7 gauza pila bat izango ditugu. Eta horien artean, papera hartu beharren nago zein beste gauza dira ez ditutela gogoratuko, hitzaldiak eta mahai ingurua, euskal jantzien erakusketa, Andoaingo sortzaile eta diseinatzaileen erakusketa, moda lantegia, dokumentala, Andoaingo jantzien argazkiak, modeus pintxo lehiaketa, musika saioak eta kontzertuak, merkatarien gautxuria, sekulako astindua emango diogu modari. Animatu zaitezte. Modan da euskara Andoainen. Merkataritza bizi bat, herri bizi baten euskara bizi bat behar du, eta datorren astean Andoainen aste berezi bat izango deu, etorri zaitezte eta ondo pasako dezu. Modan da euskara Andoainen, eta zer den moda aztertzeko hainbat hitzaldi prestatu ditugu, hainbat profesionalen eskutek. Animatu etortzera. Merkataritza bizitza da. Merkataritzak biziago egiten du herria. Zenbat eta merkataritza sendoagoa, orduan eta herri biziagoa. Eta hor, indartsu eta bizi behar du euskerak. Orduan izango baita euskara biziago eta indartsuago ere. Modan da euskara Andoainen, etorri! Eta zure itxura lurrin berezi batekin laguntzen badezu, modan da euskara Andoainen urriaren 2tik 7. Etorri, animatu eta ez galdu. Urriaren 2tik 7 Andoainen udalak modan da euskara ekimena antolatu du. Horri batez ere gure merkataritza sustatzeko eta euskeraz hitz egiteko eta erabiltzeko kalian aprobetxatuko deu. Mesedez parte hartu zaitezte eta etor gurekin ondo pasatzera, euskeraz hitz egitera eta gure merkatua sustatzera. Modan da euskara, modan da Andoain. Gerturatu! Urtzi, moda eta euskara? Bai, euskarak komunikatzeko balio duen bezala, modak ere komunikatzeko balio du, eta informazio desente ematen digu, daraman pertsonaren inguruan. Bai, hitz egingo dugu asko moda inguruan eta tailerrak ere izango dira. Tailerrak ere izango dira. Sormena landuko dugu, animatu eta etorri zaitezte danak. Hoi da, animatu. Kaixo, hemen gaude modan da euskara ekimena aurkezteko. Aukera paregabea, moda eta euskara batera uztartzeko eta andoaindar ekintzaile batzuen eskutik aurrera emango den ekimena. Beraien ilusioa eta proiektua euskaraz aurrera emandako gazteak eta besterik ez, modan da euskara, etorri eta animatu. Modan da euskera. Programa zoragarria. Urriaren 2tik 7. Animatu eta etorri. Disfrutatu Andoainen.